Gernikako talde eta kirolariei euren merituengatik harrera egin zaie Elai aretoan. Gernika Lumoko alkatea den Jose Maria Gorroñok eta bertako zinegotziek Gernika Lumoko Elai aretoan kirolari buruzko harrera eta ongietorria eman die bertara hurbildu diren Gernikar talde ospetsuei. Alde batetik, Gernika Klub taldea, Real Federación Española de Futboleko bigarren mailara igo direlako, bestetik, Gernika Rugby taldea ohorezko mailara igo delako, eta hirugarrenik Lointek Gernika Bizkaia izan duen traiektoriagatik. Bai ligan, kopan, zein Eurokapen. Gernika Futbol Klubeko ordezkari dituzten, Koldo Zabala, Andres Rodríguez, Koldo da presidentia berezkontekoa, eta gero artesaina, Jone Altamira. Gernika Rugbyko ordezkariek, Iñaki Alegretako dau, Ameneku Edu, Maida, entrenadorie. Surgionak zuen igoera gaitzi, bigarren maila futbolien eta luego mailara rugbien. Eta bai dekusamen Gernika Saski Barriko ordezkariek. Gerardo Carmina, presidentie, Amaia Lezabi Juntekoa, eta entrenadorie Mario López. Baskuri bai, Surgionak zuen ibilbide gaitzik, bai ligan, kopan eta Europa mailan. Ni badakitze emaitzonen atzien, lan asko dauena, hau ez da etorten berez. Lehenengo planifikazioa, gero lan eta lan, temporada osoan, eta subertea podete bai. Ze hori egiten die, planifiketa hor, da bezinoak eta bastantzeko geuzen ez da. Osea, suberti beti. Benetan, posgarri da, bai gazte, bai edadeko jentientzako, danontzat, Gernika Lumoko herrizentzat, herri guztizentzat, zuek maila horretan kirola ukitzi. Horrez gain, Jose Maria Gorroñok ez du ahaztu nahi izan Pello Bilbao txirrindularia edo Olatz Arrizabalaga esku pilotaria. Eta ez dute ahaztu gure, zeker goxen honaz erretan, Pello Bilbao. Badakizio egitxirotik etorritxe da gutxe, turrera doie, igez izan zane kontrarreloj, campeón de España, Giroan etapa bi, eta da txirrindulari handize eta persona moduen handizua gara. Eta ez dut gure astu, bebai, Olatz Arrizabalaga, badakizio horre txapelak iribazitxe dau, bebai, eskupenotan. Judit Otazoa, atleta, Elton Lustro bebai bronzezko medaia eta dela, igez ez daite zilarrezkoa. Da, hemen gauze bez, COVID-a dala eta neurriek biguntzen direnien, nintzen dut edarra izango ditzela, egun bet Gerniken, kirolan egun egitzi. Kirolan eguna ez, takutxa beran aldetik, dano batera baino, futbol, saski, rugby, eskupelota, ez da puntxakoak. Egun bet, giro onagaz, jai giroan, eitzie, zekikusko merezidu dela, etorkizuneri begire, holan jaraitzie. Udaletxeko zinegotziak eta alkateak presente egon dira eta familia argazki bat egin dute denok batera seguritate neurriak mantenduz. Gorroñok nabarmendu du benetan pozgarria dela Gernika Lumorentzat maila goreneko kiroletan aritzea.